Egunon, gogoratzen duzu orain ikusten ari garen gaia lurra dela? Gogoratu lau geruza bereiztu egiten diesela bertan. Bata da atmosfera, bera osatuta dago ba, gazez, geruza gaseosoa da, kanpokaldean dagoena. Badago ere hidrosfera, bertan ur guztiak bildu egiten diez, geza, gazi, izoztuta daudenak, denak. Badago biosfera izeneko geruza, hor kokatu ingo ziren bizidune multzo osoa, eta azkenik geosfera ezingo litzateke alde solidoa, justu gure oinaren azpian dagoena. Eta lauek osatzen dute lur planeta. Ikus ditzagun beraz, lur planetaren barneko aldea nola ezagutu aldugu. Ikusi genuen ere, lurra ikertzeko metodo desberdinak daudela. Badauz batzuk zuzeneko informazio ematen digutenak, eta beste batzuk zeharkako informazio ematen digutenak. Zuzenean, ba, klaro, ba, kanpokaldea aztertuz, ikusi alduguz, zeharriak eta ze materialak dauden azalean. Meategietan eta horrelako zuloetan edo kubatan, ba, ezagutu aldugu, pizkat lurrazalaren barnean ze materialak dauden. Eta sumendietatik ataratzen diren materialak ere, horiek ikertuz, ba, ikusi aldugu, ba, pizkat azpian, lurrazalaren azpian, ze materialek dauden. Baina material guzti hauek dira azalekoak. Eta zuzen bakarrik ezagutu alditugu horiek. Eta barnean, zer dagoen lur barnean? Hori jakiteko, erabili behar dira, derrigorre zeharkako metodoak. Eta hortik aipagarriena uhin sismikoen azterketa da. Lurrikara gertatzen dira gure planetan, eta lurrikara horietan sortzen diren uhin sismikoak aztertuz, sismografo izeneko tresnak daude tartean, ba, ezagutu ahal izan dugu lurra nolakoa den barrutik. Eta hori da, orain ikusiko duguna. Geosfera den egituran. Beno, azalekoa, kanpoan dagoena, agerian dagoena, hau izango da lurrazala. Lurrazala askoz meagoa da, ozeanoen azpian, hau ze bakarri da, eta askoz potoloa da kontinentetan. Lurrazalaren azpian dagoen egitura, edo zonaldea, mantua da. Mantuan beriztu egiten dira bi zonalde batetik, koiko mantua, hau da nahi izango litzateke, eta beko mantua. Hori litzatekena. Gutxi gora bera, lurrazala da, 10 kilometro, 70 kilometro artean, mantua ailegatzen da ia 3.000 kilometrotako sakonera daño. Eta hortik barruraino, 6.000 eta ia 400 kilometro arte, horre egongo da nukleoa. Beno, badago ezaugarri berezi bat. Kanpoko nukleo hau, antza denez, lurbarnetik pasatzen diren uhin sismikoak aztertuz, ondorioztatu da likidoa dela. Barne nukleoa solidoa da. Lurrazala solidoa da. Eta mantua ere, baina gertatzen dana, mantoren zatitxo baten, insolido esan arren, pizkat plastikoagoa da. Plastilina deformagarriagoa da, konparatu egiten badugu klarenarekin edo arroka batekin. Antzeko zuzen gertatzen da hemen. Hau plastikoagoa da. Eta horregatik zonalde hau, goimantuko zati hau, astenosfera ditzen da. Eta justu astenosferaren gainean gelditzen den beste zatia, hori izango da litosfera. Litosfera da, justu lurra zala, memea dena eta goikomantoren zatitxo. Bale, ikus dezagun. Zedez osatuta dagoen mantua eta nukleoa. Bantza denez, nukleoa burdinez eta nikelaz osatuta dago. Oso bero dago bertan. Eta presio ikaragarri handia dago. Horregatik, nukleo erdian dagoen zonaldea, barne nukleoa, solidoa, izan arren pizkat kanporago dagoena, pero horren ondorioz likido gorean egongo dela gogoratu. Eta mantuan
Komposizio ugariena da oxigeno, silizio eta magnesioa. Eta lurra salari. Ba, lurra salaren komposizioa, oxigeno eta silizio ere bada, baina aluminio, burdina eta beste osagai batzuk ere baditu. Eta gogoratu lurra sal mota bi daudela. Kontinentala, kontinentetan dagoena, hau zaharrena da, eta gogoratu potoloena dela, bai? Eta beste lurrazal mota da ozeanikoa. Ozeanoen azpian dagoena askoz meheagoa dena eta berriena dena bietatik konparatuz. Eta ikus ditzagun orain zer nolako eraginak jasatzen diren lurrazalean. Gogoratu, kontutan hartuta, lurrazalaren kanpoaldean badagoela atmosfera eta biosfera. Eta horiek eragin nabariokiko dutela. Haizeak, urak, sortu egingo du klima desberdinak, beraz klimatologiaren eragin desberdinen gaitik, ibaiak itsasoak eta glaziarrek erliebeak sortuko dituzte, aldatu egingo dute geosferaren kanpoko aldea. Eta mantua dago lurrazalaren azpian, eta horrek be eragin edukiko du lurrazalean. Zeren eta mantuan sortzen diren mugimenduen gaitik eta aktibitate gaitik lurrikarak eta sumendiak sortuko dira. Ikus ditzagun beraz, urrengoa. Lurrazalean dauden materialak ikusi dugu silizio eta oxigeno eta burdina eta aluminio bezalako elementuak daudela, elkartu egiten dira elementu horiek mineralak osatuz. Zer dira mineralak? Elementu kimikoen kombinaketa bereziak dira. Eta askotan, edo batzutan, kristal egitura sortzen dute. Eta horiek oso ikusgarriak izaten dira. Mineral mota desberdinak daude. Eta mineralak jaien artean bereizteko erabiltzen diren propietateak, badira esfoliazioa, gogortasuna, kolorea, gardentasuna, distira, eta bat. Guk bost hauek erabiliko dugu ariketa bat egiteko klasean. Ikus ditzagon zer gertatzen den mineralak haien artean kombinatu egiten badira. Ba bai, arrokak sortzen dira. Mineralak elkartu egiten direnean edo kombinatu egiten direnean sortzen dira. Eta mota desberdina dauz, batzuk sedimentarioak dira. Metamorfikoak eta magmatikoak. Sedimentarioen barruan, beste azpimota batzu daude, detritikoak, kimikoak eta organikoak. Eta magmatikoen barruan, plutonikoak eta volkanikoak. Hoiekin beste ariketa bat egingo dugu klasean. Eta harriak lurbarnean daudenean eraldatu egiten dira, harri sedimentario batetik, harri metamorfikoak sortu aldira, magma sortu alda hoiek harriak urtzen direnean, eta hortik harri magmatikoak sortuko dira. Ikusiko dugu detaile handiz horrengoan, arroken zikloa. Eta arroka eta mineral horiek gure etxeetan eta gure bizitzan asko erabiltzen dugu. Erekuntzan erregai moduan batzuk, soladuran, altzarien gainekaldean, eskulturetan eta bar erabiltzen dugu. Eta Euskal Herrian leku desberdinetan ustiratu dira olako materialak. Adibidez, Peñas Negras, zelanda, Barakaldotik aruntzau, atxarte, gure herrian bertan, Arditurri, Eleinoko arrobiak egon dira. Eta horiekin batera, hauek aztertu egingo dugu lantxo bat egin ez taldeka. Gero arte, eta ondo bizi.